Gaurkoan hemen elkartu gara kimiketako ordezkari taldeengile desberdinekin, hemen bai patronala eta komisionistu guketeko egoitza elkartzen diren errepide hau mozteko, eta ekartu gure mai bat espazionetara, ze bueno, beraien jarreran gatikan, kimiketako Nafarroko hitzarmena negoziatu alizatea, mai hori osatu alizatea, guztiz blokeatua dago. Eta ez dugu bakarrikan paratu nahi ardura komisionista UGT-ren gain, duten piso guztiarekin, ze patronalak ere agitzeroso dago, sektoreko langileen prekarizazio horretan, hitzarmen estatalaren baitan prekarizatutako langile hoien baitan, eta beraien borondatea izango bazen ere, aukera gonentzen hitzarmen horiek negoziatzeko, eta beraien erabaki izan du da ere, 28 enpresa desberdinetako komiteak egindako mozioen bitartez egindako eskizun horreri entzungor egitea.